Esango nuke, Peio. A ber, saiakera bat egingo dut. Gauza handietatik, globaletatik, gauza txikietara, nik uste dut ere, gauza txikiek ere, bereziak, ezberdinak direnak, hoiek balio berezia daukatelako. Hori da gure burruka, Hori da. edo guk egin dugun ibilidea, ez? Nik horretan sinisten dut nahikotxo, ez? Eta azken 5 urteak horretan eman ditut, ez? Generikotasunetik ihes egiten eta partikularraren bilaketa prozesu horretan, ez? Uste dut partikularra unibertsala dela oso, ez? Eta gero eta globalizatuagoa den mundu batean, are bereziago eta are garrantzi gehiago hartzen du nik uste dut partikulartasun horrek. Eta zuk hori erakutsi duzu, baina gauza handietatik Wikipedia. Wikipedia begiratzen baldin badut. Peio Reparaz. Akabos. Ez, agertzen da, beira. Peio Reparaz. Agertzen da Peio Reparaz eskala, eta laugarren hitza Arbizu. Zenbateko pisua du Arbizuk zure bizitzan, zure izaeran, zure nortasunean? Nik uste dut erabatekoa duela, ez? Azkenean, egiten ari naizen ibilbidea kontutan hartuta, are pisu gehiago hartzen du, ez urtez urte, ez? Nik Bendetarekin euskaraz eta espainolez abesten nuen, eta Zetakekin ni Londresen bizi nintzen, Zetak sortu nuen garaian, eta orduan ingeleraz egin izango banu proiektua, eta areta globalagoa bilakatu nahi izango banu proiektua modu batera edo bestera, eta areta koherenteagoa Euskal Herritik kanpo eta Espainiar estatutik eta Frantziar estatutik kanpo jasotzen diren bestelako merkatuetara hurbildu, agian gero eta gehiago utzi beharko nuke alde batera, ez? Arbizu hartasun hori, nire Nafarroako herri maite eta kutxun horren azalpenak ere alde batera utzi, eta bestelako unibertso batzuk sortu, ez? Baina ibilbidea kontrakoa izan da, ez? Berezitasun horren eta partikulartasun horren bilaketan, denak eraman hau Arbizura. Arbizura, uninura, ondokorira, lakuntzara, etxarrira, sakanara, gurera, ez? Markatu du, Arbizuk markatu du. Nolabait zure karrera, zure ibilbidea. Bai, zalantzari gabe. Hori aipatzen duzula eta industria horretan, musikaren industrian, batek esan zizun, haizu, burutik jota zaude, euskaraz nola egingo duzu? Esango zizun batek. Nahikotxo, etxe honetan ere esan didate hori. Eta? Euskal Telebistan ere esan didate. Bueno, nik uste dut maliziarik gabe esaten den komentario bat dela, baina, bueno, oraindik egiteko dugun guzti horren isla ere badela, ez? Oraindik komentario ere esatea, eta adibidez, esan dakoa, ez? Euskal Telebista publikoan, ideia hori ere horregotea, modu batera bestera, maliziarik gabe sinisten dut, behintzat ni bizitako kasuetan, ez? Baina pixkat, tristeat uste dut borrokatu beharren gaudela horrekin, ez? Nik uste dut ospatzekoa dela Euskal Herritarrok euskaraz jasotzen diren proiektuak aurrera ateratzeko grin hori izatea.